Licciarreria fresque, licciarreria fresque, txokolateak, goxokiak, klase guztietako licciarreriak. Ta nori gustatzen zaizkio txutxeak? Nori gustatzen zaizkio? Ez. Licciarreria fresque! Txutxe hauek ez dira zuentzat. Txutxe hauek kakuzaik bereziki prestatu ditu, txirrimirri eta txiribitonentzat, hiru payaso kaikumari hoientzat. Eta baldakizue zergatik diren bereziak kakuzairen txutxeak, sekulako aginetako mina ematen dutelako. Zendatzen ez den aginetako mina. Nire txutxe hauekin bukatu dira betirako txirrimirri eta txiribiton. Akabo! Licciarreria fresque! Licciarreria fresque! Gora kakusai! Gora kakusai! Licciarreria fresque! Gau batean iesi, xabu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Salto eta brinkoka, zebilela aleiki, kaktu batek heldu zuen bere atzaparrarekin, ezin ies egin. Hormatxulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Katuan bikotea zen guztiz aserretu, xagua akabatzea zitzaion bururatu, eta etzak altxatu. Formatxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Istan tortaz xagua zen ondo baliatu, amen Jesus batean lasterka abiatu, ta hormatxuloan sartu. Hormatxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Txiribiton, doktoreal nago. Arakina ematen dudala, baixera. Liluita faltzera etortzen denean, liluratuta geratuko du nirekin. Liluratuta eta lilinuituta.
Niri, haze piura, motel. Harakin ematen duk. Ixo, galtzaundi, Nik ez dakik, ez da nire elegantziaren fragantzia usaindu ere egiten. Ara, Lilinuitek itxura honekin ikuste honean, barrez lertuko du. Eta ire kanpola rosa itxura horrekin, digestioa ondatu ingo zaiok. Mokolo. Txotxolo. Mozolo. Potolo. Ideia bikaina, Txiribiton. Zergatik ez dugu bakoitzak plater bana prestatzen. Gero, Lilinuitek danak dastatuko ditu eta berak erabakiko du norden geltokiko sukaldaririk onena. Hene bada txirri, ze dotore zauden gaur? Azuk ere itxura aparta duzu, Lilinuit. Zaude, berokiak entzen lagunduko dizut eta... Zorionekoa, Lilinuit, nire ondoan egoteagatik. Eke hartzazu kapela eta nik gordeko dizut. Ai, Mirri, amantalitxuzi horrekin harakin ematen dut. Zera, simurrez beteta zegoen eta lixatzen ari nintzen. Zira, eseri meserez, Lilinuit. Eta orain zure baimen eta onespenakin, lehenengo platera ekarriko dizut. Otarrain eta aguakatez egindako ensalada. Mandarina zuku freskoaz eta perrexil pixka batez apaindua. Plish, plash. Eta orain, voila! Zer, haua bete hortz gelditu zera, ez da Lilinuit? Bai, hortzekin bete beharko dut haua. Platerean dagoen erekin ez da izangota. Baina zer gertatu da hemen? Baina, non dago, utxik dago, eta zer gertatu da hemen, Txiribiton? Dana janduk, baina esan diat hau Lilinuiten zantzela, eta orain zeaterako zioan dik Lilinuiti, zer? Ospa ebendik, txirrizpio! Benetako sukaldarien ordua iritsi du! Azteko, maia txukundu egingo diat. Listo! Lilinuit, sekula probatu duzun, janariri gozoena dastatu izango duzu. Amona Martxelonen gazpatxoa! Plish, plosh! Ekatzak lapikoa babolio! Dena eroriko zai bestela? Kasizak, nola zerbitzen den. Mirri zikin osoa, soineko ondatu didazu. Ideia! Horixe, orain, soineko guztia bustita geratu zaizunez, zikina, ez zaizu bat ere nabaritzen, Tira, barkatu jozu, badakizu nolakoa den Mirri, baina tira. Orain erakutsiko dizudan nire bigarren platerarekin, pasako zeizkizu pena eta txekabeak. Ekusi! Voila! Ede
ezer ederrik ikusten, Ziribitonen kalzontziloen antzekoa duk. Oraindik bukatu gabea dago. Oraindik ere labean sartzea falta da. Txerri, lasai. Ioso lanpetutago, noski linuitekin, kontsolatu egin behar duk. Eta legordu ere bai, lehatzumela ematen diketa. Ni bukatuko itiat, pastelari dagozkiolarak, lasai. Mirri, behingoatik kaballero soportatzen ari haiz, Mil esker. Begira, oso erreza da. Labean sartzea besterik ez da falta. Eta ondoren, entzun ondo, botoi berdea sakatu. Entzun ondo, eta ez aztu, botoi berdea sakatu, eta kitxe. Estupendamente, botoi berdea sakatu. Hori da, Lili Nuit. Ziribiton, tartan askante hori asken ukitu eman behar zuegu. Japela Ziribiton fenomenoa gaituke, ni batez ere, orain ere ikusi bizue, izugarrizko lan artistiko gastronomikoa indiat, Zerbait falta da, ezta? Zezan du txirrik? Ze falta da? Bai. Botoia sakatu beharra zau, Ziribiton, botoia, bai. Adele, bizkor, botoi gorria, ekin. Beraz, hau da martxa! Zer Mirri, prestan dago tarta? Oi, puntu, aixo! Pastela dastatzeko irriketan dago. Zuk egin baduzu txirri sekulakoa izango da. Ez zure begiradaren gozotasuna bezain bestekoa. Txirri pakolo, txotxolo! Mirri mozolo, mokolo! Ziribiton, potolo! Eta potolo! Musika! Zizar, notizia dakar. Zizar, soinutaz aldapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori lokainka,
Zaldiak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojak pozikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika gora! Ai, mutila, hori dugu kaita, zizar, notizia dakar, zizar, soñuta zalapar, zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Litxarreria freskue, litxarreria freskue. Ea norden lehenengoa nire goxokiak daztatzen. Azelako aginetako mina. Litxarreria freskue. Iapa! Ikusten dituzue, txirriton, Oraintxe bertan pasa dira hemendik, mirritxo, eta hemen itxaroteko esan dute. Goxoki freskue, goxoki freskue. Hohohoi. Zer dira, txardina ustelak? Txardinak? Txardinak ez? Litxarreria goxoak, ni neuk bereziki prestatuak. Hemen, kakau saia dagoelako esaten dute. Nik ez dut ezer nabaritzen. Komuneko atea zabalik utziko zuen txiribitonek. Usai txarrori ez da nire goxokiena, Egin berriak dira, eta... Daztatu nahi aldituzu. Aizu, kontu bat esango dizut, Kontu bat esango dizut. Txirrik beti esaten digu, ez dugula, litxarreriarik erosi behar. Gauza bat erostea da, eta beste bat oso ezberdina, erregalatzen dizkigutenak jatea, Hartu, Miri, hartu. Bai, hartu, Miri. Bai, hartu. Hartu, Miri, hartu. Aizue, ez alda gehiegi izango... Ez. Zer, Mirri, zer iruditzen kakuzairen goxokiak? Lasai, hemendik aurrera ez duzulan handirik izango. Betirako aginetako mina aukiko duzulako! Eta hor gorotz izpiak! Gora kakuzai!
gertatzen da hemen? Zer gertatzen da hemen? Tira, Mirri, txiribiton. Mirri, esango aldi da garbi, bezerez, izango aldi da garbi. Txiribiton, esango aldi da zer gertatu den hemen. Aizue, zuek baldakizue zer gertatu den. Zaudete, uste dut ulertzen ari naizela. Mirrik ziur nago bere, txiribiton, bere paga guztia gastatu duela zera litxarreriak erosten eta orain egundoko agineko mina daukala, ez da? Ez du litxarreriarik jan? Ba? Ez du ordu litxarreriarik erosin, txiribiton? Mirri, oso haserre jartzen ari naiz zirekin, Mirri, Zenbat aldiz izan diat txutxeak ez jateko, hortzentzat kalte egiten dutela hortzeak. Eta ziur nago pilo bat erosi dituala, ezta? Tira, mesere txiribiton, hartzak Mirri, eta eramazak dentista gana, ea konponbide bat baduen beretzat. Tira, bizkor. Txiribiton. Gozoki hori, emaidak eskuan duen gozokia. Guztiak. Hori da. Gezurra dirudi. 1000 aldiz edo 1.000.000 aldiz esan dio Mirri. Mirri, ez litxarrerik jan, meserez. Hoiek kalte egiten dute. Baina, ez, alferrik. Txutxeak ez badira litxarreriak ez badira gozokiak. Orain ere, paga guztia erosiko zuen, gastatuko zuen. Zuek erosi duzuen litxarreriak erosten ikusi duzuen? Nik ez dut litxarreririk erosiko. Begira, txiribitonek eman didan gozo hau, jango dut, baina erosi ez. Ze, txirri, gustura! Gustora. Haua garbitzen ari nintzen isiar, barkatu. Gustora zirudien, ez? Beno, aizue... Kalean dabil beti sombrerua jantzita. Ini Maria, burua eragin eta farola kautsita. Puskarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kiloter dian du de repente. Ene Vicente, adiskiden xudurra korda biltzatente. Irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebrea. Neskato txingo, maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Ta zere gringo, Igandea domingo, arrautze gorringo. beti festetan da bilgure Martin Tintin, jairik somatu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin, Fandango porruxal da martxatarinari. irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebrea. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txarangan dugu direktore. Alba balore, Frak luzea jantzita hor dabil dotore. Desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. Afaldu ezkero, Txirena probatzen du kamioian gauero. irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebreak. Irribarreta poza, xelebrekerietan,
Murrioko herria, entzun azken orduko berria. Nazioarteko jendea batuz, magoen kongresoa dugu antolatu. Eta rakastatxua izan dezagun, utziko dugu geltokia, txukun, txukun. Txukun, txukun, eta dir, dir. Barkatu, azan eskuidua. Barkatu. Lasai, Andereño kongresista, lasai. Azken unean, zuen zerbitzurako gaude. Tira, esaten ari nintzaizuen bezala, magoen... Nazioarteko magiaren egoera oso magikoa. Ez. Oso ilusionante. Ez. Oso patetikoa da. Patetikoa. Oso patetikoa. Patetikoa. Egoera. Txarra. Eta txarra. Demontre, momentuko bere aldia izan da. Lasaitu, Andereño potentosa, talentosa. Gainera, gauza bat eskertu nahi dizut. Zikinosidade guztiak hemen barnean utzi dituzunez, guretzat errezago izango da dana jasotzea. Mila esker. Tira, gauzak okerrera doaz, baina duintasunez eutsi beharko diogu, Oi, haze puxikak utreak, lertu egin dira bakarrik. Plash! Jopelas eta jopelas. Gaur ere sekulako kurrela zitxura jarri txigutek. Arraroa, ze arraroa, mirri iritsi orduko purrustaka, Bai. Txibiton, gaur ez diagu lanik egingo. Juerga general! Mirri eta txiribiton, zuek ikusiko duzue, Baina nazioarteko magoak etortzen diranean, hau txukun ikusten ez badute, trufatu egingo dituk gure aurpegira, ulertzen? Beraz, tera, hau biskor gabitu dezazue. Plish, plash! Plish, plash, ta! ¡Chiribitón! ¡Aspiración! Txibitón, pasakiat. Mirgiren txukunketa sistema erabiliko diagu. Ea. Kontuz. Ahora sí. Adila ese hori, Hauxe duk G puntua. Txibitón, bingo!
Argi, hoa! Alfombra garbi, garbia! Eta orain, atsedentxoa! La la la, kakusai. La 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 la, kakusunya. La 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 la, kakusai. La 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 la, kakusunya. La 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 la, kakusai. La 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 la, kakusai. La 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 la, kakusai. Mirri eta txiribiton! Jopelas! Guk geltokia tope da garbitu diaulenago, esaldagia! Ara, ez dizuet pitorik ere sinesten, of course, Baina alfombrarena gero konponduko dugu. Orain entzun ondo, zilarrezko bajila dotorea ekarri didate Kuala Lumpurretik. Eta zuek biok, txukun eta diztiratxu utxiko duzue. Ulertzen? Oa, lasai, txirrispio! Txukun eta garbi hautziko diagu ire barjila horteroa. Bizkor bat! Txiribiton! Akzio! Txorakeria egin diau. Orain, atxedena!
gertatu da nire zilarrezko bajinarekin? Pelas, txirri, hipertentsoago, Atxalde osoak arrasika, Zer gertatu da? Ai. Txiribiton, improvisación! Bajila urtero horren eztabaida, desagertu egin delako bajila, lurrindu. Aizue lagunok, hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, ezta? Hemen bi zaupaburu hauetaz gainera, beste norbait dabil kongresu honi sabotaia egin nahian, ezta? Nor! Pakusina! Kakusena, la, kakusoi. La, kakusena, la, kakusoi. Ai, azkenean, nazioarteko magiaren kongresua zapuztu dut, bai, eta 3 pailazoak. Pekutara joan dira, bai, pekutara! Goro kakusoi eta goro kakuseia! Bailazoak ez gara pikutara joan! Hemen gaude, bixi! San Antonio, urkiolakua, askoren bilotzeko sartu debotua, ai, askoren bilotzeko sartu debotua. San Antonio gana urkiolan gora, sasoioneko neskak mutil eskatzera, neska mutil zaleak erromerillara, politxala itxusia hori ez errepara. Aita San Antonio urkiolakua, aita San Antonio urkiolakua, askoren bilotzeko sartu debotua, ai, askoren bilotzeko sartu debotua. Gainean ura iskan bila, 100 urteko atxoan obiluan bila, sakristauak esan du genioz beteta, santuak emango jo fedea dueta. Aita San Antonio urkiolakua, aita San Antonio urkiolakua, askoren bilotzeko sartu debotua, ai, askoren bilotzeko sartu debotua.
Aizue, ikusi aldituzuen Mirri eta Txiribiton iritsi aldira? Ez? Ez dira oraindik iritsi? Litxarreria freskue! Zer, Txirri? Goxoki freskorik nahi? Goxokia baino, Mirriren galtzerdia direla esango nuke usainagatik. Ze usain txarra dakarren, ez da? Txirri, ez nauzu ezagutzen. Elgoibarko gozoki gile nagusia naiz. Ba ez, zuet zaitut ezagutzen, baina usain hau ezaguna egiten zait, Ez da posible. Zera, gauza bat esan nahi nizun. Litxarreria bereziak prestatu ditut zuretzat. Munduko pailazorik bizkorrena zarelako. Zer iruditzen? Begira, esango dizut, ni enaiz munduko pailazorik bizkorrena, eta gainera ez dut goxokirik jaten, Tira, baina, noiz peinka arauak puskatzea pena merezi du, ez da egia? Bai! Baina, zuek ez ezer esan Mirri eta Txiribitoni, Baina, usain hau... Banekien, ez zinela nire goxokiak dastatu gabe egoteko gauza izango. Baina... Artu, Txirri, hartu. Eta usain horri zer diozu? Hartu, Txirri. Bai. Badakit litxarreriak hortzetarako bentan txarrak direla, oso txarrak direla. Baina, goxokiak aurrean ditudanean, zoratu egiten naiz. Lortu dut! Horra hor, gorotzizpiak! Akabo azken txoria. Mirri aginetako minak jota. Txiribiton ere nire goxokiekin gainezka eginda. Eta azkenik Txirri ere nire eskutan. Gorak akusai! Bukatu dira betiko hiru pailazo ergelak. Gorak akusai! Ikusten aldituzuen nola dauden Txirri, Mirri eta Txiribiton. Oraintxe bertan eritetxera deituko dut eta ara eraman ditzatela betirako! Ara eraman eta angel ditu daitezela betirako aginetako minez. Aizu, eritetxea? Bidal ezazue ambulantzia bat Txirri, Mirri eta Txiribitonen bila. Oso gaixo daude eta... Nola ari naizen gozatzen! Gorak akusai! Gora! Non sartu da Txiribiton? Ikusi alduzue Txiribiton segapotori. Non daude pailaz horiek? Gaixo hemen daude? Hementxe? Hemen, begira, zera pentsatu dut. Zoro xamarak direnez, eroetxera eramatea. Oso ondo. Iruditzen zait. Bai? Bai. Leno hor komentarioren bat entzun dizut eta zu ezkezkatu ezertaz, Hauei alkandora bat jarriko diegu, eta kitxo, lotuta eroak gixan, eta ez da ze pasako. Zora jarri, Bai. baina alkandora horrekin ezingo dituzte besoak mugitu? Ez, guztiz lotuta jarriko ditugu, eta ez zai ez ze pasako, ez.
Ziur, ziur, ziur? Ziur. Eta nahi baduzu gainera proba egin genezake. Bai, proba egingo dut. Erizaina, mesedez? Erizain pampoxa eta ze polita. Baina, zure aurpegi polita ezaguna gertatzen zait. Oi, hau bai, erizain pampoxa, Ai, erizain polita. Txiribiton! Arrapatuta nago! Arrapatuta eta zure gaiztakeria bukatuta. Berdin zait, hemendik aurrera. Ez dira, txirri eta ez mirri gehiago hemen izango. Betirako aginetako minakin egongo direlako. Bueno, zer egin behar da? Beren aginetako minak entzeko, zer egin behar da? Ez dizut esango. Nola ez, Txiribiton? Ez, Txiribiton, nire gozokirik ez dut jan nahi, ez, aginlariari kriston beldurra diot, ez dut nahi. Zer egin behar da orduan? Zera, litxarreria fresku, 3 aldiz esan behar da. Lagunduko didazue? Ez. Zango dugu 3 aldiz? Ja, litxarreria freskue! Litxarreria freskue! Litxarreria freskue! Miraria! Baina, zer egin duzue gurekin? Ulertzen dut, noski! Hau, beti bezala, kakusainen maltzurkeria bitako bat izan da, ez da? Eta beti bezala, kakusain askarri honek, ipurdikoa irabazi du. Agur naskanta zikina, ikasiko duzu urrongorako! Bai. Agur ez. Urrengor arte. Gora kakusai! Gora kakusai! Gora kakusai! Hau, poza, mirrita Txiribiton. Ez dakizu. Honen besteko mina eduki du tortzetan, mirrita Txiribiton, hitz egin ere ezin nuen. Pentsazazue? Gaizki pasatugu, Txirri. Zer? Kontutxo bat. Eta kakusainek nola lortu du hiri aginetako mina jartzea inoiz goxokirik jaten espaduk? Nik goxokirik jan. Nik ez du goxokirik jaten. Ez du goxokirik jaten? Inbidiarik ez pasatzeko? Ez. Tori! Nik ez dut nolakorik egiten, Baita jolasean, ze arraio! Jolasean ze arraio ikasten baino nahiago. Arrapaketa jokua behar dugu prestatu, lagun atzetik segika alde egiten saiatu, tentatu, zuk ez zarrapatu. Jolasean ze arraio ikasten baino nahiago. Buleketan ibiltzeko presto aurreta gazte, bate kontatu artean ondo gorde zaitezte, aparte, segi fallo egin arte. Jolasean ze arraio ikasten baino nahiago.
Gaur gainka gizan zintzilik, baina lujo hostalari, eskukope azkar batez zure aldera ekarri, etorri, etorri, lagun onganak horri. Hola, zientzia raio ikasten baino nahiago. Arri txapala lurrean hortxe duzu erronka, laukiz lauki eramaten saiatu ostikoka, txingoka, txingoka, hanka bakarrez joka. Hola, zientzia raio ikasten baino nahiago. Norbait jarri konkortuta soina ezan xamarra, beste okan kazabalik gainez pasa beharra, baldarra, baldarra, makurtzazu bizkarra. Hola, zientzia raio ikasten baino nahiago. Soka luzea hartuta salto egitera gatoz, berdin dio hankazuzen oker luze edo motz. 1, 2, ai Maria kaskamotz. Arratzaldean Bizkaia, comment ça va? Oh, hemen duzue zuen begien aurrean. Oh, munduko diseinateur oberen eta ospetsuena, Mary Saint-Laurent! Ikusi nahi alduzue datorren udaberrirako prestatu dudan galtzontzilo bilduma berria. Bai, seguru? Seguru? Ba, formalidade pixka bat, Ea, lehenengo gaiumboa. Tamaina XXXLH JKI. Tamaina 220, 75, 510. Top model Chiribitonius Apollonius. Salo beroa historia aurreko maniki ponposoari! Ez hasi purrustaka, Bereziki diseinatuta xaok, elefante baba jalentza! Errefortzatua gaixue, Puskarrekin ez puskatzeko ondo josia! Ergonomikoa, trigonometrikoa, aerodinamikoa, denetarik espeziala. Aurrera eta atzera jartzeko modukoa. Etzai gustatzen? Ba, erraxa, erantzi eta kamo, kendu zen. Ikusten, asko sobetoago, nire galtzontzilo ederra jantzita, espriptisa eginda baino, nudista. Orain, bigarren gaiumboa aurkeztuko dizuet.
eskontza egunetarako, jaunartze egunetarako eta hauteskunde egunetarako ezin aproposagoa. Batez ere solteroentzat. Top model, txirrikote txotxolo flauta! Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Baby, you're a sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I Bai, Txiribiton, bazekia terribikulua egiten ari naizela. Hau ez duk, zera, Euskaldun zintzo eta jator baten piura, baina zein gozioak. Lasai, Txirri, lasai. Behar bada hemen Euskal Herrian barregarri geratuko aiz. Baina, ire inguruan, oianean, tximinoen errege izango aiz. Aizak, mirri, esango diat, Desfileak montatzea oso ondo zego, baina hau gehiagizkoa duk, Gu bioi iseka egiten ari aiz orain. Gezurra! Belas. Txirri eta Txiribiton, mesedez, zatxarete konturatzen. Zuek, modelo izateko sortuak zarete. Horrelako gorputz lirainak. Horrelako giar sendoak. Irribarre garbiak. Berezko grazia. Michelin bat edo beste, baina, aixue, ipurdi masail sendoak. Eta gare, dimigitu egin nahi duzue, traidore alakoak. Tira, mirri, egia da gu tipo erakargarria garela, ni batez ere, Eta, gainera, begira, beste erakustaldi bat egiteko pres nago. Gire bai, Txiribiton, baina, oraingoan mirri, gu biok aukeratuko ditugu erropa egokia. Lastima, tanga preziosuak nitian prestatuta, baina tira. Ba, begira, Pepitxorentzak ordeitzak, eta gu klasikoagoa gatxuk eta, Txiribiton, zema. Seguru, kopiatu egingo diatela estiloa, Hauek, ez dute nortasunik, hortarako berezko grazia behar da, zerbait originala da. Ta kontuz, Txiribiton baldarra kapasa da, hemen larrugorritan agertzeko, Horrek, zerexana emateagatik edo zer egin lezake. Eta txirri azken boladan, zintxan, baina okerrago dabil, Egun santu guztia, leku guztietan, ipurdia erakusten, Mirri, ez algatxuk aurkeztu behar? Aurkeztu? Ba, tira, bai, bestela lokarte ingo nauketa, zuekin bada, hemen desfile patetikoa, aspergarri mortala. Correquito como tú. Zer, mirri, ze iruditzen? Zer zarete zuek? Sarita Montiel eta Carmen Sevilla? Ez, mirri, ez. Euskaldun jator zintzo eta festazaleak, Bila, ederki, Eta gainera izen artistikoa aldatu egin dugu. Maritxu eta Maritxu. Maritxu eta Maritxu? Eta ni nori izango nahi orduan. Argizeko motel, Bartolo! Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu. Amata izparentzat porru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen
bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, norazua zeder galantori, Iturrira Bartolo nahi batezu etorri, iturrian zer dago, ardo txotxurilla. bilok erango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenian, boza sentitutzen dut nere barrenian. Bartolo nik ere dut atxekin hartu zen, urbilan uanian banazun laguntzen. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian, goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu, amata izparentzat borru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Kaixo, zer moduz? Ondo zaudete, bai ala ez? Ez dute zer entzuten, ze modu zaudete? Ui, traste hauengatik izango da. Ea oraingoan, ze modu zaudete? Bale. Ez dago garras egin beharrik. Birika horiek, Jesus. Beno, garbitu ondo belarria, astera doa, Doña Moño irratia. Ara, lokutere prestuak behar ditut. Itxura honekoak, garbiak, edukatuak, eta batez ere zorrotzak, oso zorrotzak. Oh! Dama agurgarria, aldez aurretik, mil esker zure saiora gonbidatu gaituzulako. Zorionak! Senyora, zu jakingo duzu, xertan xabiltzan. Doluminak. Hiru hautagai zarete, eta nik lokutore bakarra behar dut. Lasai, eskeskatu. Txiribiton eta biok bakarra bezala kontatzen dugu. Pareja de hecho. Baina Mirri zertan ari haiz? Eusko Jaurlaritzak dio, lanpostuan segurantzia garrantzi handiko kontua dela, beraz? Bueno, bale. Hasi egingo gara. Elkarrizketa proba egingo dugu oraintxe. Txirri nahi duzunean. Nik, oizko humiltasun eta apaltasunez, persona prestua elkarrizketatuko dut. Gizaki ederra, polita, jakituna, Doña Moño! Oso ondo, Txirri, oso ondo. Oso gustu ona daukazu, bai. Lehenengo galdera, Doña Moño ausarta. Ai. Nola duzu izena? Oso galdera interesgarria, bai, benetan. Nire izena Doña Moño da. Primeran oso ondo! Bigarren galdera.
Doña Muño karismatiko horrek, ez aidezu, zertzara, gizona ala emakumea? Australopitekusa. Nien neskatxa, gazte eta liraina naiz. Tururu, atzo zahar neskagarria da horixe. Tira, azken galdera egiteko, azken galdera luzatzeko, ikerketa kazetaritza erabiliko dut. Doña Muño pospola, pompoxa, zenbat urte dituzu? Zer! Txatxua! Dama bati ez zaio adina galdetzen! Kaka egin duzu! Zero purrustero! Mirri eta Txiribiton, zuen txanda. Esto, nire basera, nik entrevistatuko dut basa piztia bat. Orinokoko basurdea, Txiribiton, alegia. Lehenengo galdera, konta iguk ire haurtzaroa mesedez, Txiribiton. Kopelaz, bai haurtzaro laburra. Bada, orain gaztaroari buruz hitz egingo dugu, gaztaroa ez da gaztaren aroa, baizik eta gaztearoa, bada, baina mesedez hitz egin lasai berba patxadatzuz, eta denbora basaukagu ezago present. Jubilazioa bestetik ez zaigu geratzen, berez, jubilazioari buruz prestatu daukasun guztia esaiguzu mesedez, guzti, Jopelas! Hau ez da entrevistatzea zerrez ez diagu balio, entrevistatzeko. Hau ez du gure generoa. Zero, Txiribitero. Bueno. Taktika aldatuko dugu, Taktika aldatuko dugu. Albiste aurkezpena probatuko dugu. Txirri berri. Bai, Doña Muño estudiosoak Euskal Herriko persona inteligente eta ederrenaren saria irabazi du. Gora, Doña Muño! Kuala Lumpurreko erregeak Doña Muño zoriondu du irrati modernoa inauguratzeagatik. Viva Doña Muño! Efemerideak! Gaur, Doña Muñok urteak betetzen ditu. Eta zenbat urte betetzen dituen? Debekatuta dago nire adinari buruz hitz egitea! Zero parrandero! Zuen txanda! Txiribiton gure txanda, Telemirri News! Notiziak. Zailak ondartzan, bainoa debekatu egin dute Pepitxo Lotxabakoa biluzik ikusi dutelako bertan. Lekuko batek honela deklaratu du. Copelas Pepito DiCaprio, ¡Atención! Doña Muño paleotilitikoan jaio zela frogatu dute. Karbono 14 froga egin diotelako. Exactamente, Santimamineko koba zuloan. Txibiton, hau ez duk ez albiste eta ez alpiste. Notiziak ere, ez dituk gure generoa. Zero, kalamitero. Ave Maria Purísima! Zuek ez dezue balio lokutoreak izateko! Bekario gisa lan egingo duzue, abisuak ematen, besterik ez!
Dindandon. Guardiako farmazia gaur faringitis kalean izango da, eta niri ondo etorriko zait. Gaur, zailako mesa nagusia, Txiribiton obispoak emango du! Dindandon. Pepitok arategia iriki du hemen, zailan. Ezurrak bakarrik duten txuletak nahi dituenak, joan dadila arategi horretara. Dindandon, atasko katastrofikoa. Behi batek kakaplasta erraldoia egin du, azortzi autopistan. Ai, bala! Azken orduko faxa. Doña Muño ez da neska gazte eta liraina. Atzo xar burruztaria da! Ikusten, zer esan dizuen nik, atzo jurasik hori arriskutsua da. Dinosaurioa. Ni dinosauro jurasikoa! Bazuek esatari kamorrista juergistak! Noski, baina hori bai, kamorrista juergista onena! ¡Viva México! ¡Viva la Virgencita de Guadalupe! ¡Y viva mi trenecito Felipe! ¡Pa, pa! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa. Txardin burua baino, obeda olioa. Lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai la la lai lai. Lai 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 la la lai, la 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 lai la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 lai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.